eta bosta da urte oso berezi bat. Etaren estruktura pilondi bat jausten da, eta bat, eta gero Franco gira du atautien kanpoen baino, eta el bunker, ez da zana, Francoen alderdiko gogorrenak, barrio guzien ipini laso zain orden. Eta etorkizune finkatu. Eta orduen horregon zan txiki eta egon ziren hainbat epaiketa. Eta epaiketaren horren ondorioz egon ziren funtzionamentuak Euskal Herriko militante ebinak, txiki eta otagi eta frateko beste hiru funtzionamentu azkinin. Eta horrek izan ziren, irailaren 27an, San Miguela 28an azten dira eta 29an San Miguel, eta gara hartan, Uizaldira arte, egoten ziren batzerrak, jai batzerrako batzerrak, bertan bere itxi, ala itxi ez jaiak. Claro, iritsi denetariko iritsi zegoen. Zarduen, zorionez, erabak izan iztie, bertan bere guztie, zegan da fusilamentuak eta gero egon zan movida guztie, eta kale borroka guztie eta kompainia, justo San Miguel egunetan gertatu zen. Francoren azkenengo boste erailketak, ziren 27. Jagan edan niko batzen dut, nik orduen 15 urte oso, 15 egin hilabetaren egin 15 urte, jai bat zerrotak guztien bat zenien, eta gana danak ezagunak. Eta hori nartien, ez da bai eta momentu altzan inkluso altzeu eta gogorrak, ostizerik izan egon. Baina momentu baten apunto de bai egon ziren. Zanti horretan izan zen jai bat zordi zartu por la puerta grande.